Santiago Carrillok 21. Mendera arte bizirik iraundu, memoria jurasikoa. Historia bizia zen askorentzat, beste batzuk ez diote iragana barkatu azken orduan ere. Liburutan idatzirik utzi du bere bizitza atalez atal. Zuentzat saria ez dut gehiago behar, esan zion, atxilotu zuen poliziari 1976an. Gero berriz ere hori esan zien Maior Orejarita kazetariei antzeko bat itzuli ziotenean. Espainiara itzuli berria zela atxilotu zuten eskuin muturraren mehatxuen erdian Partidu Komunista berriro antolatzera itzuli zen Frantziatik. 1976an ikusirik sozialistak ari zirela bere espazio politikoaz jabetzen. Eta peluka entzutetsua jantzita pasazuen muga, isilka aberaztankeran, Txautxesku kutzitako kadilak blindatu batean. Suárez eta Carrilloren arteko lehen agurra, aspaldiko lagunen artekoa bezalakoa izan zen. Gero idatzi zuen Carrillok, uste dut elkar aztertzen luzaro aritua ginela. Nunca perdonaron a Suárez el paso dado. Galdetu ezkero beretza zein zen transiziosteko presidenterik onena Suárez erantzuten zuen. PSE legeztatu zuenean, Santiago Carrillok adierazpena egin zuen. Jakin dut Partidu Komunista legeztatu dutela pozik nago milaka langile eta demokrata bezala. Ez dut uste Suárez komunisten laguna denik, aitzitik aurkaria iruditzen zait, baina antikomunista azkarra da, prest dago bere ideiak geurekin leian jartzeko eta herriak erabaki dezala botoa emanez. Azken urtetan ere, alderdi guztiak legezkoak izatea eskatu du Carrillok. Moskuko urriaren historia 11 aldiz egiten zioten galdera. Carrillo Moskura joan zen Dolores Ibarruri pasionariarekin 1948an Stalinek dei eginda. Dirua eman zien $500.000. Arruak zarete ez duzue esker eskatzen, zion sovietarrak. Hainbeste dirurekin Parisa itzultzen etzirela ausartu zion Carrillok, eta Pragan utzi zutela depositoan. 15 urte pasata itzuli ziren 1000 ordurako, Carrillok zionez, txekiarrek xautu zuten diru guztia. Santiago Carrillo omenaldi handiak jaso ditu azken urtetan. Sobrepasa todas las esperanzas que un militante político comunista podía albergar. Hau 80 urte bete zituenekoa, beste hau Autonoma Unibertsitateak honoriz kausa egin zuenekoa, eta ultraeskuinekoak Carrillori leporatuz guda zibileko parakuilosko sarraskiaren ardura. Politika aktibotik urrundu zen 1982an PSren idazkari nagusi izateari utzitakoan. Haiekin haserretuta beste partidu bat sortu, azkenean PSOEn sortu zena, baina Carrillo bera etzen Alderdi Sozialistan afiliatu. Komunista naiz eta ateoa jainkoari eskerrak esango zuen gaur ere bizirik balego. Eta esango zigun, tabakoak ez du hil Carrillo.